da. Iazko edizioan jorratu genuen gaia. Joan dan urtean eskaini genion hitzaldi bat. Aurtengo gaia, bizitzaren jatorria oso desberdina da. Naturaren misterio handienetako bada, eta kimikatik, fisikatik eta biologiatik abiatuta, eztabaida handiak sortzen ditu ontologiaren ikuspegitik. Zientzialariak ez baitira ados jarri izaki biziduna denaren definizio zorrotza ematearekin. Eta asko dira, lurrak milioika landare eta animalia espezie baititu milaka milioi urteko bilakaeraren ondoriozko biodibertsitate komplexua. Baina ez dakigu nola hasi zen evoluzioaren prozesua. Bizitza deitzen duguna bitxitasun estatistiko bat den edo aitzitik baldintza fisiko-kimiko egokiak dauden guztietan saihestezina den. Edo nola gertatzen den mundu bizigabe batetik bizidun baterako transizioa. Edo laborategi batean erreplika daitekeen bizia. Horre guztiari buruz hitz egingo dugu bi saio hauetan. Gaur eta bihar saio horietan espazioan bizia bilatzeari, lurrean bizitza agertzea ekarri zuten prozesu kimiko eta fisikoei, eta bizitza zer ulertzen dugun eztabaida erikeari buruzko gakoak eskainiko ditugu. Biharko maingurua ere 7:00 hasiko da gaur bezala. Valentina Rodríguezek moderatuko biharko maingurua. Zer da bizitza eta nola sortzen da elkarrizketak filosofiatik eta zientziatik izenburupean? Honako hauek hartuko dute parte. Izaskun, Jimenez Sarra, astrofisikako doktorea eta astrobiologiako zentroko ikertzailea. Juan Manuel García Ruiz, DIPC-ko Ikerbaske irakaslea, Donostiako mineralen antolaketa eta bizitzaren jatorriaren laborategiko burua. Eta kristalografiako munduko aditu handienetako bada. Kepa Ruiz Mirazo, Biofisika Institutuko ikertzailea, Euskal Herriko Unibertsitateko zientziaren, filosofiaren eta konplexutasunaren zientziaren irakaslea. Berekin emango diogu hasiera gaurko hitzaldiari. Jack Szostak, 2009ko fisiologia edo medikuntzako Nobel saridunarekin batera bere egungo ikerketek bizitzaren jatorria argitaratzea edo aurkitzea dute helburu. Ondoren, nahi izanez gero, galderak edo komentarioak egin ahal izango dituzue. Beraiekin uzten zaituztet. Entzuten ditazue. Bai, ingelesez hitz egingo dut. Hau izango da ziklo bateko lehen zatia, gaur eta bihar izango duguna. Niretzat atsegin handia da, Jack Szostak nirekin izatea privilegioa handia da. Benetan eta baita ere zuentzat ere alaxo izango da. Jack Szostak da gaurko izarra berari entzun nahi diago eta aurkezpen oso laburra egingo diot. Behar bada geroago eztabaide bat irekiko dugu. Baina nahiago dut ikusi ze denbora gelditzen den gerorako. Orain hasten baldin bagara dena esaten, kurrikulum osoa hemen egongo gara bihar arte, denborarik gabe geldituko gara eta ez da hori asmoa. Lau gauza besterik ez ditut esango. Jack Szostak kimikako irakaslea da Chicagoko Unibertsitatean eta Howard Hughes Institutu Medikoko ikertzailea. Hori da gaur egun duen postua. Szostak irakasleak telomeroen egiturari eta funtzioari buruz eta telomeroak mantentzeak zelulen seneszentziaren prebentzioaren jaso zuen Albert Lasker oinarrizko ikerketa medikoko saria eta ondoren medikuntzako Nobel saria 2009an. Egia da, 1980ko markadetan, beste lankidekin batera, Szostak irakasleak eta lankidek in vitro hautaketa garatu zuten RNA, DNA eta proteine molekula funtzionalak isolatzeko tresnak gisa. Asko sekuentzia multzo handienetatik abiatuta. Eta garai hartan uste dut hasi zirela lan egiten ARN enfokearekin bizitzaren jatorrian. Baina gero zerbait asko miresten dudananik Szostak irakaslean eta bere karreran ere bai. Hoxe da. Nola atera zen bere konfort gune hortatik eta nola hasi zen aztertzen
edo 20 urtean protozelulak aztertzen ikusteko nola konektatzen diren beste ikuspegi batzuekin, lehendik abiatutakoak, baina baita ere ikerketan hasi zen protozelulen ikerketan niretzat inspirazioa handia izan da Jacques Sostaken lana, eta berbada horri buruz ere hitz egin genezake, ez dakit zer kontatuko digun gaur arratsaldean, baina Jack nahi duzunean zurea da hitza, desiatzen gaude zure hitzaldia entzuteko. Great, thank you very much. It's wonderful to come back to Donostia, San Sebastian. We always love visiting here and really appreciate the interest of people in science. It's really special to see that here. Okay, so what I'm going to talk about today is the origin of life. Ikusita. Bizitzaren jatorria hitz egingo dugu lurrean gure planeta gaztea zenean. Pantailan ikusten duzuena irudi bat besterik ez da. Diagrama bat besterik ez da. Hau da, lehen zelula primitiboen irudia izan liteke, baina xehetasunetan sartu aurretik. Galdetu nahi nieke entzunlei, zenbat pertsona uste duzue bizitza unibertsoaren parte guztietan existitzen dela? Bueno, badira hainbat pertsona, beste planeta batzuetan esan nahi dut. Eta zenbat pertsonak uste duzue bizitza berezia eta komplikatua dela eta bakarrik hemen egon daitekela? Bueno, bai, badira batzuk ere alaxe pentsatzen dutenak. Hau oso interesgarria iruditzen zait. Ze ez baitakigu, noski horrela den edo ez. Eta jendeak oso iritzi argiak izaten ditu. Ikusteko ea bizitza egon daitekeen beste lekuren batean edo hain berezia den zinaren ondorioz ez den posible. Nire laborategian eta nire lankideskorekin ahalegintzen gara ulertzen nola hasi zen bizitza. Eta hortik abiatuta ea zerbait ikas dezakegun jakiteko ea erraza den bizitza sortzea edo oso zaila. Kasu horretan bizitza izango litzake zerbait bitxia, zerbait bakana. Arrazoi ugari daude pentsatzeko bizitza egon beharko lukela unibertsoaren beste leku batzuetan, horietako bat da ingurune asko daudela. Badakigu bizitzari euskarria eman die zaioketenak. Badakigu gure astronomo lankidei esker, izar gehienek planetak dituztela, eta planeta horiek badakigu horietan zati bat behar ainako distantzia bat daude izarretik, temperatura hemengoa bezalako izan daiteke, ura likidoa egon liteke, baina ezakegu bizitzarik ote dagoen. Bizitza zerbait komuna izan ote daitekeen pentsatzeko, gure planetan denbora asko behar izan genuen bizitza sortzeko. Hau da, ilargia sortu zuen inpaktuaren ondoren, gero hoztea etorri zen, ur likidoa egon zen, eta harrezkero, eta bizi bakterionoaren benetako arrastoak iritsi arte, 700.000 milioi urte pasatu ziren. Eta uneren batean, momentu hortan bizitza hasi zen. Ez dakigu hainbat alditan sortu zen, desagertu berriro sortu zen, edo aldi berean sortu zen leku guztietan. Oraindik ez dugu froga argirik. Beraz, bi arrazoi hauek ematen gaituzte pentsatzera bizitza komuna izan daitekela unibertsoan. Baina hau bezalako diagrama bati begiratuz gero, zelula bakoitzean sortzen den metabolismoa bizitzan, ematen du oso komplikatua dela, nola sortu daiteke zerbait horren komplikatua horren modu espontaneoan. Eta egia da, arazoa
pentsa baino okerragoa izan daitekeela metabolismoaren diagrama hau ikustea. Zergatik? Azalera kendu eta informazio fluxuari erreparatzen badiogu, denok dakigu informazioa metatu egiten dela DNA-an eta transkribatu egiten dela RNA-an eta itzuli egiten dela proteinetan. Eta gero beren lana egiten dute zelulen barruan. Baina hemen arazoa da, hauetako zati bakoitza besteen mende dago, hau da, ezin da DNA erreplikatu RNA-aren entzimen laguntzari gabe. Eta entzima proteikorik gabe, eta metabolitorik gabe. Eta gauza bera gertatzen da RNA-rekin. Ezin da RNA-rik sortu, ez badago informazio kodeturik DNA-an eta ADN-a, RNA izateko transkribitzen dutenak eta ez badute bere lana egiten. Eta metabolitoek bere entzima proteikoak egiten dituztenean, hau da, batak bestearen mende dagoela esan nahi dut azken batean. Eta honelako sistema bat nola sor daiteke modu espontaneoan. Puzle hau, hemen ikusten duguna, paradoja handia izan zen hamarkada askoan, zientzialarientzat. Eta teoria guztiz eroak sortu ziren, jakiteko nola sortu zen bizitza. Baina 1960ko hamarkadan pertsona oso adimentsu batzuk esan zuten erdiko molekulari RNA izan zitekela klabea. Zergatik? Ikusten dugu ze egitura duen transferentziako RNA, aminoazidoak eramaten dituenak erribosometara, ikusten dugu nola tolesdura modu komplikatu hori, entzima proteikoak, eta Francis Crick bezalako, edo Bell bezalako batzuek iradoki zuten behar bada bizitza hasi egin zela zelula oso sinpleekin. Hau da RNA-aren genoma batekin eta entzimekin. Eta hau da mai gainean dagoen hipotesietako bat mai gainean. Garai hartan inork ez zituen ideia horiek serio hartu. 80ko hamarkadara arte. Txekek eta Sidney Almonek aurkitu zituzten RNA-aren entzimak gure genoman kodetuta. Eta gure organismoaren parte direnak eta orduan, horrek berehala bizitzaren jatorriaren arazoa erabat sinpletu zen. Horren ez dugu zertan kezkatu. Jakiteko dena batera sortu zen, hau da RNA, entzimak, proteinak, ez. Badakigu hasi egintezkela bakarrik RNA-an pentsatzen, badakigu kodetu egiten dela eta informazioa transmititzen duela, eta virusetan ere bai, gaur egun, badakigu entzima gisa joka dezakela. Beraz, ideia izan zen RNA entzima gisa jokatu dezakela bere erreplikazioa entzima bihurtzeko. Eta bir sortzeko. Gero DNA, proteinak eta ondoren etor litezke dena ez du zertan batera sortu. Eta lehen aldiz, orain imagina dezakegu zelula primigenio batzuk zati hauekin bakarrik. Beraz, arazoa askoz ere errazagoa da orain, baina oraindik ere
ekarri zuen. Ikasle asko ibili ziren laborategian lanean ikusteko ea atmosfera bat erreplika zitekeen, beraien ustez lur primitiboren atmosfera txinparta batekin ikusteko zer gertatu zen garai hartan. Eta aholkulari nagusiak esan zuen, hau ezin da egin, ez du funtzionatuko. Eta alare egin zuten. Eta emaitza ikusgarria izan zen, aminoazidoak aurkitu zituzten. Hau da, biologiaren parte diren bloke hoien osagaiak. Eta horrek frogatu zien pertsonei, prozesu kimikoak bizitza ematen dutenak oso errazak direla egiten. Hemen arazoa da, hau ezin dela besterik gabe egin. Hau da, horretarako milaka osagai behar dira. Eta behar bezalako molekulak, zelulak sortzeko frakzio txiki bat dira. Milioika zatiak edo milioiko zatiak. Beraz, azkenean kantitate oso txikiak dira, osagai itxaso batean barreiatuta. Beraz, zein da erantzun nagusia? Azken 20 urtean, gero eta gehiago edo argiago ulertzen goaz, oro har esango dut, gainera, baina lan handia egin du Johnson, nire lankideak Erresuma Batuan. Johnsonek dio zianuroak dela abiapuntuko materiala. Seguruen zianuroak sortu zituela molekulak eta gero bizitzak arizutenak. Eta ironikoa da, zianuroak hil egiten du. Baina ematen du zianuroa dela elementurik egokiena bizitza martxan jartzeko. Bueno, ironikoa da, baina zianuroak hidrogenoa, nitrogeno eta karbonoa du, energia metatu handia du bere egituran, eta gainera erabil daiteke molekula egoki mota guztiak eraikitzeko. Baina hori arazo bada. Zianuroak sor daiteke lurreko atmosferan. Lur jatorrizkoan, bai, alaxe zen. Argi, ultramorea, tximistak, inpaktuak, energia asko sortzen dutenak, asteroideak, inpaktuak, energia hori dana atomoetan banatuta, askok elkartu egiten dira zianura sortzeko berriro. Arazoa da, zianuroak euria gisa erortzen denean lur azalaren gainean, orduan disoluzio oso diluitua bihurtzen da. Eta iritsi egiten da ibaietara, entziretara, itsasoetara, soluzio oso diluitu gisa. Eta ez du ezer interesgarririk egingo, egia esan, urarekin batera iritsiko da, baina ez da oso erabilgarria izango. Denbora askoan hau arazo handia izan zen, baina Sutherlandek, Saselov eta John Kratzingerrekin batera, geokimikariak konturatu zen, arazoaren konponbidea oso erraza zela. Soluzioa dator ingurune jakin batzutatik aktiboak direnak ikuspegi hidrotermikotik. Non inpaktu bat egon den, asteroide batena, esate baterako, kratera handia sortuz, eta hor, lehenbizi beroa egoten da, eta gero ura fluktuatzen hasten da. Arroka hautsi horietatik azareraino eramateko, ingurune, sumendietako ingurunean alagertatzen da Yellowstoneen, esate baterako estatu batuetan. Eremu volkanikoa da, arroka hautsi asko dago, urak zirkulatu egiten du errez, berotu egiten da, berriz ateratzen da lurren azalerara, eta ateratzen denean, azalerara ioiak daramatza, arkaitzetatik hartutako ioiak. Eta orduan, ez, burdina, esan nahi nuen, burdina eramaten du, eta azalerara iristen da, eta burdinak erreakzionatu egiten du zianuroarekin modu instantaneoan. Eta horrela ferrozianuroa sortzen da oso egonkorra eta metatuz doa denboran zer.
Eta orduan, material honen zati bat prezipitatu egiten da kanpora, eta jalkinekin batera meratu egiten da, eta azkenean urte askoan biltegi bat sortzen du material horrekin. Eta orduan, imagina dezakezue, badakigu lurraren historia oso luzea izan dela, eta denborarekin badakigu gero lehortu egin dela, gero inundatu egin dela, eta ondorioz zianureo eta hidrogen hori eraman egin dezakela, eta azkenean zianurua dugu, amonioa, eta beste elementu batzuk, eraikuntza blokeak izan daitezkenak biologian. Demagun orain leku batzuetan oso kontzentratutak daudela. Euria egiten duenean hori denak material prozesatu honek bidaia egingo du berantz, igo egingo da azalerara uneren batean. Hau Yellowstoneko irudi bada. Imagina dezakegu nola erreakzionatzen duten bloke horiek lur azaleratik, argi ultramoreak irradiatu egiten dula haien gainen, gogoratu, ez zegoela oxigenorik hasieran. Beraz, desberdina zen, etzen orain bezalakoa. Eta osagai hauek, konposatu hauek, erreakzio batzuk eragiten ditu argi ultramorean egotean eta paso erraz batzuekin zianurua eraldatu egiten da, And a series of other azukre txikiagotan bihurtzen da eta beste produktu batzuetan. Eta azukre bakun horiek erreakzionatu egiten dute eta elementu tartekoak sortzen dituzte molekula honen antzera eta hainbat pausu eraman ditzake nukleotidoak sortzeko. Eta bide honetako parte handi bat John Sutherlandek eta Matt Powerner ikasleak aztertu zuten. Eta azkenean hau dena kristaldu egiten da. Hau da kristal oso polita, RO. Eta helburua zen orain dena zopa jatorrizko horretan gertatu arren, badakigu molekula bat kristalizatu egin daitekela eta gero material kristalino horren gordailu bat jalkima sor daitekela eta lurrak errestan eraman dezakela eta material hori pasa daitekela hurrengo fasera evoluzioan. Honek eragindu aldaketa bat, hau da, filosofian jaketeko nola landu kimika. Kimika organiko klasikoan gehi B nazten dira eta C produktua sortzen da, gero purifikatu egiten da eta bar. Orain sortzen da honela sistemen kimika, non aprobetxatu egiten dugu inguruan dugun guztia, eta batzuetan hainbat erabilera eman diezaiokegu produktu bati, beste batzuetan badira fosfatoak, esate baterako. Eta fosfato horiek izan daitezke produktuen parte erreakzioak katalizatzen baitute. Eta askoz modu holistikoagoan aztertzen da kimika gaur egun eta iruditzen zait funtsezkoa dela ulertzeko. Nola funtzionatzen duten prozesu kimikoek jatorrizko lurrean, lur primitiboan. Eta hemen dugu beste propietate oso garrantzitsua biziaren jatorriarentzat. Hau da, eremu magnetiko batean, sustratu magnetizatu batean, ispilu forma bat dugu molekula kristalduko duena. Eta pauso batean, azkenean, desegokia den materialak kendu daiteke, garbitu eta lortu molekularen irudi ispilu egokia biologian behar duguna eta hau lan zoragarria da. Eta amaitzeko erakutsiko dut beste erreakzio kimikoetako bat. Izpi ultramoreak erabilita. Alderdi urdina da alderdi nuklearra. Nukleotidoaren parte bat informazioa espezifikatzen du. Gero dago alderdi berdea, hori azukrea da. Eta
horrek ez du funtzionatzen RNA sortzeko. Horretarako beste zati hau behar da. Azukrearen gainetik pasatu behar du. Eta erreakzio hau, 50 urtean ezagutu zen, baina inork ezin izan zuen funtzionarazi, kontrotu ziren arte, hemen sulfurua baduzu, eta argi ultramorearen mende jartzen baduzu, zati hori gora pasatzen da, eta orduan lortzen duzu behar duzun molekula, RN biologikoki errelevantea sortzeko. Lehen fosfatori buruz hitz egin dut. Hau da, bera da RNAren eta DNAren bizkarrezurra esan genezake. Badakigu hor egon behar zuela. Baina fosfatoaren arazoa dugu hor kaltzioarekin erreakzionatzen du, mea bat ere solublea ez da, eta inork ezin zezaken ulertu, nola egon zitekeen fosfato nahikoa soluzio batean, gero molekula mota hauek izateko. Eta David Carclay duela zenbait urte konturatu zen, hainbat aintzira bazeudela lurrean gaur egun fosfato maila oso altuak zituztela. Eta esate baterako aintzira hau British Columbian. Eta fosfatoa oso diluitua dago, baina azkenean metatu egin daiteke. Beti ere ezerk ez badu xurgatzen aurretik eta bere konzentrazioa ez badu itzultzen. Beraz, paraje honetan fosfatoa metatuz doa eta hau erraz gerta zitekeen lur primitiboan. Bueno, orain hitz egingo dut nola egin daitezkeen molekula egoki horiek eta nola gertatzen den prozesua. Ze hemen gauza ez da bakarrik soluzio eta produktu kimikoak izatea, baizik eta behar dira hainbat prozesu. Hau da diagrama bat ikusteko gure ustez nola zeintzu diren osagai nagusiak bi dira. Bat da zelularen mintza, kokapen berezi bat ematen duena, osagai guztiak ez zen flotatzen egon nola edozen tokitan giltzapatu egiten ditu nolabait. Eta barruan badira zatitxo txiki bat, material genetikoaren zati txikiak seguruenez RNA izango zirenak edo zerbait oso antzekoa. Ederki, beraz, mota honetako egiturak egitea oso erraza da. Modu espontaneoan gerta zitekeen, garai hartan, adibidez, molekula batzuk giltzapetuta bazen mintz batzuen barruan, adibidez, besikula batzuekin, batzuk flotatzen egongo ziren, baina sartu egongo ziren barruan. Hemen, zailena da, nola egin horrelako zerbait azteko. Nola elikatzen dugu material berriekin az dadin, eta nola erreplikatzen da RNA hau, batez ere entzimak egon aurretik. Nola sortzen da zatiketa hau makinaria komplikatu hau egon aurretik gaur egun zelula modernoak erabiltzen dutenak banatzeko eta erreplikatzeko. Labur hitz egingo dut honi buruz. Lehen da bizi mintzari buruz hitz egingo dut. Eta erakutsiko dizuet ondoren berriki egin dugun lana nire laborategian RNA-ari dagokionez. Mintz jatorrizko hauek gantz azidoak dituzte. Xaboia eta ura besterik ez da. Hau da, gantz azidoak dira, oliba oliotik etortzen dira, gero azukrea ere badugu, baina hau uretan hasten da, eta egitura ederra hauek sortzen dira. Irudian ikusten dugun bezala. Besikula handi bada, eta beste txikiago batzuk barruan daudenak. Benetan liluragarria iruditzen zait egitura hauetan, ikustea sortzen dutenak ingurunearen mende dagoela. Ingurunea oinarrizkoa egia baldin bada, egitura oso txikiak sortzen dira. Hau da, neurri ñañoa dutenak pH-a jeste baldin badugu neutroagoak dira, eta elkartzen hasten dira egitura ñimino hauek. Eta
mintzaren itxura handiago hartzen dute, zelula moderno baten itxura, pH asko jesten baldin badugu, azidoa bihurtzen da eta tantontxoak bihurtzen dira eta kolapsatu egiten dute, baina ingurune egokia baldin badute, baldintza egokietan eta gainerakoetan egiturak sortzen dituzte modu espontaneoan. Eta horixe behar da protozelula bat sortzeko. Orain erakutsiko dizuet beste propietate batzuk asko gustatzen zaizkidenak. Hau da, gantz azidoak dituzten mintzak oso porotxoak dira eta batetik bestera sartzen dira segundo bakoitzean eta trukea oso bizkor gertatzen da, baina besikulak berez mantendu egiten dute beren identitatea aste batzuz edo hilabete batzuz, baina populazio batzuk hemen ikusten dugu, berdeak, gorriak, nahastu egiten ditugu, eta egun baten ondoren bananduta jarraitzen dute. Bakoitzak bere identitate individuala du. Baina molekula desberdinak dituzte segundu oro, hori aldatuz doa etengabe. Beraz, gu bezalakoa da. Gure molekulak desberdinak dira urte batzuetan, esate baterako, demagun 7 urtean, baina noski elikatu egiten dugu, elikadura aldatzen dugu, molekulak aldatu egiten dira, eta propietate dinamiko hau oso garrantzitsua da ulertzeko nola gauzak hazi daitezken eta zatitu. Egin dezakeguna da gantz azido hauetako gehiago erantzi. Zati bat mintzaren barruan sartuko da eta gero banaketa modu espontaneoan gertatuko da. Bideo bat erakutsiko dizuet orain. Esperimentu baten bideoa hemen ikus dezakegu. Besikula hoiek, RNA besikulak berdean, beste batzuk laranja kolorean, baina gantz azidoak eranzten bat ditugu, azalera, gehiago aziko da, volumena baino gehiago, azalera fluktuatzen hasten dira, formak disberdin bihurtzen dira, eta banantzen doaz, zatituz, eta oso modu errazean, elikatu egiten dira, ikusten dugu nola azten diren eta zatitu egiten diren. Esperimentu oso erraza da. Okay, there's another, there's a fascinating phenomenon, and so there are many people. Fenomeno bat benetan erakargarria, badira pertsona batzuk, oso eszeptikoak direnak, esaten zaienean lehen bizitza motak izan zezakela mintz bat, edo mintz zako bat, eta esaten dute, nola gertatu daiteke hori, nola erreplika daitezke, hori mintz hauek benetan oztopo bat dira, eta esi bat dira, eta ganditzen duten guztia, protein kontrolatzen dute. Baina, beste mintz berezi hauek batute propietate oso desberdina. Molekulak sar daitezke kanpotik, iritsi azalerera, eta konplejuak sortu gantz azidoekin batera eta sartu mintzetik. Eta mintz edo molekula hauek mintza hautsi dezakete eta zeharkatu modu espontaneoan. Eta horixe uste dugu gertatu zela jatorrizko mintz haietan. Orain material genetikoari buruz hitz egingo dut. Nola erreplika daiteke RNA material hau? Nola kopia daiteke kate bat bere burua erreplikatu ahal izateko? Hau, 70 urtetik gora aztertu da. Hasieran lana Leslie Orgelek egin zuen, aitzindari izan zen, zendu da jadanik, eta hasiera batean aztertu egin zuen nukleotidoen polimerizazioa. Kimikoki desberdinak direnak eta askoz ere gehiago erreakzionatzen dutenak produktu kimikoen aurrean. Eta gu hasi ginen hau aztertzen duela 10 bat urte. Eta aurkikuntza harrigarri bat erakutsiko dizuet. Biologian honelako kate beltz bat hazten baldin badoa eta monomeroak eransten zaizkionean, hau da, kopiatuz plantilla kateak Franklinen ereduaren arabera, hauek banan sartzen dira.
bat egin dute plantillarekin, primerrarekin, zebadorearekin elikatzen dira, eta prozesua bere eta berriz errepikatzen da. Askotan. Eta nahiko seguru gaude, jatorrizko prebiotikak horrela funtzionatzen zuela. Baina gertatzen dena da, benetan da, horrelako molekulek erreakzionatu egiten dutela batzuk besteekin, eta ondorioz ematen dute tarteko hau, komplikatuagoa dena, eta inork eluke pentsatuko sekula honelako egitura batean. Baina hau kombinatu egiten da plantillarekin eta bikote pare hau egiten da, eta modu estuagoan elkartu egiten dira, eta materialen konzentrazio txikiagoarekin. Eta egitura hau, hemengo hau, 3 dimentsiotan oso ondo antolatzen da, zebatzailearen, primerraren erasoaren aurrean. Eta prest dago beharrezko erreakzio kimikoa egiteko. Beraz, honek primerrarekin erreakzionatzen du, hasi egiten da, bat askatzen du, gero kanpora atera daiteke, eta prozesua beste lekuren batean egin. Beraz, honela uste dugu funtzionatu zuela entzimari gabeko jatorrezko kopia. Asko egin dugu aurrera arlo honetan, baina horien badago beste arazo handiago bat, eta hauxe da. Oso ondo dago plantillakate bat kopiatzea, baina duplex luze bat egiten duzu, irtirarik gabeko kare batera iristen zera, ze oso zaila baita. RNA kate luzeak izan banantzen direnak eta gero ezin direnak berriro elkartu. Beraz, azkenean, iruditzen zitzaigun lan ikaragarria zela, eta badira ere beste arazo batzuk, orain ez naiz xehetasunetan sartuko. Baina, pentsatzen ibili ginen, honetan, COVID-aren pandemian ezin ginen laborategira joan, bakoitza gilitu ginen gure etxeetan ataskatuta, eta denbora luze batean, pentsatu ahal izan genuen, zer egin genezaken eta teoriko bihurtu ginen, eta teoria ero honekin bukatu genuen. Hau da eredu bat, eta nik uste dut arazo guztiak ebazten dituena kopian eta erreplikan. Labur esateko, asmoa da, protozelula baten genoma izango zitekeen sekuentzia zirkular bat. Hemen ikusten duguna da bantaleko zirkular, baina ez duke molekularik izango. Bakarrik zatikiak. Sekuentzian zatikiak. Zatiki hauek bi kateetatik datoz. Eta baldintzak egokiak direnean, orduan elkartu egiten dira, eta gero egin daiteke kopia. Pixka bat plantillan, baina leku askotan aldi berean zirkulu horretan. Eta gero ondoren, baliteke temperatura igotzea edo beste fluktuazio bat emotea eta gero kate horiek banantzea. Baina gero berriz ere elkar daitezke eta kopia gehiago sor liteke. Kopia hori zatika egiten da, baina sekuentzia zirkular osoan etengabe. Eta biologiak ez du horrela funtzionatzen. Biologia hasten zara hasieratik, jarretzen duzu erdiraino kopiatuz eta gero amaieraraino iristen zara. Hau erraza da egiten, entzima aurreratuak baldin badituzu. Baina eluke funtzionatuko kimika sinpleago batean oinarrituko bazina. Beraz, hau da kopia eta replika forma bat, pixka batekin ez orain, pixka bat geroago gero, eta pixka bat dana sakabanatuz, eta horrela replikazioak hartzeko une jakin batean. Beraz, dena ingurunearen fluktuazioen arabera dago. Hau da, ez da gertatuko erritmo berean, baizik eta pixka bat orain, gero gehiago, baldintzak daudenean, temperatura igotzen denean edo jaisten denean, azidotasuna igo edo jaisten denean, badira katearen parte batzuk elkartu egiten direna, kopiatzen dira pixka bat, gero elkartzen dira, banantzen dira, gehiago kopiatzen dute, baina leku desberdinetan, eta prozesu errepikatu egiten da askotan, eta behar bada, replika bat gertatu diteke oso modu sinplean. Eta azken puntu garrantzitsu bat aipatuko dut, hau da, non gerta ziteken. Hau, jatorrizko lurrean aipatu ditut, sumendi inguruneak, seguruenez hor, Yellowstone parkera itzultzen gara beraz, oso baketsua ematen du, baina irudionetan ikusten dugunaren azpian badakigu horrelako
urberoa sortzen dela indarrez, lurpeko errekak eta protozelulak sor litezke egoera horietan. Batean ikuteteke ibai bat, erreka bat ur beroa duena, ondorioz temperatura igo egiten da, eta gero pasa daitezke ur hotzean egotera. Ondo dago, ze gehiagi sukaldatzen bali badituzu molekula horiek delikatuak dira eta kiskali egiten dira. Beraz, gero oztu egin beharko lukete. Esan nahi dudana da, ziklo hau inguruneak gidatzen duela, eta uste dut hau dela funtsezko partea bizitza primitiboan. Hau da, garai hartan oraindik ez zegoen makina evoluzionatu ura, gaur egun ulertzen dugun bezala. Hau da, etzen nutrienteetan oinarritzen, baizik eta inguruneak eman bartzuen beharrezkoa zen guztia. Baita ere energia iturriak eta baita ere egon ditezken fluktuazioak jatorrizko zelula hauek sortzeko lan handia egiten ari dira edo gara xeago jakiteko zenbatatako ingurune emango luketen bizitza, jatorrizko bizitza. Labur biltzeko zer ikasi dugu? Asko ikasi dugu jatorrizko bizitzari buruz, baita ere puzleak azaltzen ikasi dugu, baina ikasi dugun gauzari garrantzitsuena izan da nire iritziz. Lerrokatze asko ditugula gure pentsa moldeetan, aurrez pentsatutako ideiak oso sustraitutak daudela gugan. Behar bada kimika klasikoaren eraginez. Baina aurrera egiteko, alde batera utzi behar dira aurre iritzi horiek, aldrez pentsatutako ideia horiek, eta frogai kasu egin. Zehatz mehatz. Aurrerapena handia egon da eremu honetan, fenomeno oso eroak aurkitu ditugu. Ezin da iritsi haietara teoriakin bakarrik esperimentatu egin behar da. Ikasi egin behar da nola funtzionatzen duten gauzek. Hau da, teoria eta esperimentazioa kombinatu egin behar dira. Uste dut iritsi garela puntu batera, non aurkikuntza berri hauek asko azaltzen digute, edo ulertarazen digute nola has zitekeen bizitza jatorrizko lurrean, eta espero dut datozen urteetan ulertze osoagoa izango dugula. Aipatu ditut pertsona batzuk hitz egiten duen bitartean, janik hau dena ez dut bakarrik egin, baizik eta ikasle askok lagundu diate, gradu ondoko ikasleak laborategian egin dutenak denbora luzean, beko pertsonak laborategian daude gaur egun, eta ari dira esperimentu hauek egiten, ni hizketan ari nintzen bitartean, espero dut lanean egongo direla, egin behar dutena egiten, baina, laborategian egon diren askok, postuak dituzte orain herrialdeko unibertsitate askotan, eta gehiago jakin nahi baduzue, liburu on ugari daude. Carlos Biriones, nik idatzi nuen baduela gutxi Mario Livierorekin, astronomoa bera, nire liburuak hitz egiten du, nire zatian hitz egiten du, nola sorziteken bizitza planetan, eta Mariok hitz egiten du beste planeta bateko bizitzaz. Eskerrik asko zuen arretagatik eta gonbidatzeagatik eskerrik asko. Okay. So thank you very much. You deserve at least some water. Eskerrik asko. Ura edatea irabazi duzu behintzat. Orain asmoa da, elkarrezketa txiki bat sortzea publikoarekin nik aprobetxatuko dut moderatzaileen naizela, eta hasiko naiz galdera pare bat egiten orokorrak. Eta gero ja aukera irekiko diogu publikoari. There's a kind of a tension. And you explain it very well. Like everything depends upon like the component. Adierazi duzu. Dena osagai, bizitzaren osagai guztiak bata bestean hemen daude. Eta erakutsi diguzu dogma zentrala loop hoiekin. Ze batzuetan ahaztu egiten zaizkigu proteinak. Hor daudela ere bai.
eta sistema bat, kiribiloiek, interdependentziak oso sendoak direla legia. Hogeigarren menderen amaieran aurkikuntza hauek egin zirenean, herribosomen aurkikuntzak, eta egituraren ere bai, konturatu ginen, RNAk presente egon behar zuela. Oligonukleotidoek ere hor egon behar zutela. Baina, uste dut, badagoela nolabaiteko jauzi bat molekula txikien artean oligopeptidoak esate baterako. Hain zuzen, ere, etzarenean, beharaina, haundi egin dezakezun funtzioak mugatuagoak dira, bai noski. Halaxe da. Beraz, arazoa simplifikatu izateko aniztasuna mugatu gabe, hau da, zuk hartzen baduzu RNAren ideia bat munduan, horrek badu abantaila bat esaten duzu bezala, kontzentra zaitezke hainbat auzitan. Baina, esan liteke behar bada ikuspegi errazago bat, simplifikatu beharko dugu. Ez, baina, arazoak ez dira bazter batera utzi behar. Hau da, hor daude, lanean ari gara gauza hauetan guztietan. Eta guk erakutsi dudan erreplikazio ereduan RNA pizza txikiak besterik ez ditugu. Eta ezin zuten gehiegirik egin. Baina molekula handiagoak egin nahi ditugu beste reakzio mota batzuk katalizatuko dituztenak. Horretan ari gara lanean. Gure asmoa da, zati txiki hauek elkartzea batak bestearekin. Eta hor badira oso erreakzio oso politak. Bi oligopeptido elkartzen direnean, eta gero naspiratzen direnean, eta kiribil bat egiten dutenean, kiribil zurtoin bat, orduan entzima gisa joka dezakete. Eta horiek ez dute zertan erreplikatu. Pieza txikiak bakarrik erreplikatzen dira, baina komplexu handiek egiten dituzte funtzioak, eta horrela konpondu egiten da tensio mota hori. Eta gero ere baditugu prozesu kimikoak, aminoazidoak egiten dituztenak, eta jakin dugu ere peptidoek zer egiten dute, ze peptidoek zerbait egiten zuten, rentik ezakegu zer. Beraz, ez ditugu zelulen erreplikazio molekulak esan duzun bezala. Hau da DNA, RNA, eta azkenean molekula aktiboak proteinak dira, horiek behar ditugu. Azkenean zu kontatzen duzun hori. Eta egia esan ez dira auto-erreplikatzen. Hau da, badira prozesuak zeinean plantillak lagundu egiten du. Bai, gero dago entzima noski. Bai. Beste lankide batzuk, ari dira RNAan entzima bat evoluzioatu nahian bere sekuentzia egin dezaten. 30 urte darama lankidea horretan lanean eta hurbiltzen ari da helburura. Baina nik uste dut gure ereduak erreplikazioa modu bizkorragoan ekarriko duela. Baina nola iritsi proteinetara, bai hori arazo handia da. Eta John Sutherlandek lehen aipatu dut, asko eztabaidate dugu biok proteinen sintesiaren jatorriari buruz. Berak uste dut zerbait sinplea dela, eta nik berriz zerbait komplikatua. Urrats asko behar izan dituenak evoluzioan proteinako detuak sortu alizateko. Matt Partner bere ikasle oiak berriki argitaratu du kodetu gabeko peptidoen inguruan, eta ez da bedak izaten ditugu, horrek zertarako balio du, zerbait egin deneteke horrekin, eta beraz galdera asko daude horren inguruan, eta Johnek ze pentsatzen du Paunerren lanaren inguruan. Ze entzun ditut gauzak, denetako historioak entzun ditut. Kimika oso ederra da, baina kuestio errelevantea alda aurrera biderako. Hau da proteinen sintesi erribosomikoa egiteko, hori beste auzi bada. Bat gehiago eta gero pasako dizuet mikroa.
metabolismoaren ideia, zuk aipatu duzun hori, So when do you think that we, I mean, zuk because the synthesis of all of this, as you said, has ze to do like demagun honen guztiaren sintesia rhythm systems. And horretarako so when do you think that baliabide energetikoak behar ditugu. Sistemak orekatik urrun daude. Eta hain zuzen ere, bertsio simplifikatu horiek, ezin dira horretan landu. Ezin da bertsio simpleagoetan lan egin. Beraz, ze iritzi duzu metabolismoaren jatorriaren ereduaren inguruan, ez dutenak zertan iritsi esan duzun konplexkotasun hori, baina nolabait sistemaren gidari direnak. Bueno, evoluzioarekin gertatzen dena da, ematen den pauso bakoitzak abantaila bat ekarri behar duela. Eta hau funtsezko gakoa da. Metabolismoaren jatorrian pentsatzen badugu, ikusi behar dugu, nola izan zen, erreakzio bat katalizatu, eta gero behar bada beste abantaila bat katalizatuz edo beste aurreko erreakzio bat. Eta horrela eraikiz zoaz guztia. Ideia zaharra da, baina nik uste dut baliozkoa dela. Hemen hauzia da, ze erreakzio izango lirateke hasierakoak, abantaila bat emango luketenak zelularentzat. Eta horregia esan, ez dugu inolako arrastorik edo ia bakar bat ere ez dugu. Nik uste dut laborategian funtzionatzen duten protozelulak sortuko bagenitu, esperimentalki ikusiko genuke ze erreakzio erabilgarri sortu ziren lehenbizi. Uste du datotzen 10-20 urteetan, hau izango dela arlo nagusia. Hor egingo dira aurrerapen nagusiak, metabolismoaren jatorria, proteinen sintesia eta bar. Beraz, ateak irekitzen ari dira une honetan. Eskerrik asko. Eta orain nire jakimina hase dudanez, puntu jakin bateraino, mikrofonoa pasatuko diegu publikoan dauden pertsonei galderak egin ditzaten. Hor badago esku bat. Mesedez mikrofonoarekin egin behar dira galderak, eta gero badago beste bat hemen. 200 million years that there were habitable conditions on Mars. Milioika urte besterik ez dira falta. Hemen gaudenetik. Marteari buruz hor egon daitezke bizi mota desberdinak. Bai, uste dut hau dela gauzarik interesgarrienetako bat, Marteren esplorazioa. Lehen da bizi ulertu egin behar da geologia eta historia zaharra. Marten, esate baterako, baditugu arrastoak edo frogak, han gertatu diren bizien inguruan, milioika urteetan bizi arrastoak daude behintzat. Beraz, baliteke bizia egotea, baina gauza hauek lurpean daude. Beraz, beharrezko teknologia lortu behar dugu ara joateko, lurra zulatzeko, laginak ateratzeko, eta komplikatua da. Baina enitzateke harrituko Marten bizitza aurkitzeaz, ingurune aterpe horietan bintzat. Baina uste dut, arbaso komun bat izango dutela lurreko materialarekin, ze materiala asko trukatu eginda. Behar bada oker nago, baina ikusiko dugu. Center. Perdóneme la pregunta, pero es que me parece no haber... Galderagatik, baina uste dut ez dudala ezer ulertu. Hau da, hasieran esaten denari buruz. Hau da, zein formatan etzen sortu bizitza eta gero agertzen dira zuk diapositiba jarri duzu eta zehaztuz zoaz sistematizazio bat eginez nola eman zitezkeen urratsak gero molekula desberdinak lotzeko fosfatoen deposizioa gertatzeko. Baina horiek denak agertzen dira hasieran jarri duzun diapositiban, hau da, nola etzen sortu bizitza, eta nien ez ezertaz aklaratu orduan.
bai, pixkate korapilatuta dago. Hau da, Like in your slides, you look like you're solving the problem. ematen du zure You said it was not solved. konpontzen ari zarela gauzak, baina gero So ez duzula batera argitu. you can address it, or I can address it as well. Eta Well, there were some. It's a huge puzzle, right? With many puzzle ikaragarri handia da, ezta? puzzles that have to fit together. Urrats ugari puzzlearen zati asko Parts we don't. lotu egin behar dira. Zati batzuk oso ondo ulertzen ditugu, beste batzuk ez puzzle honetan. Eta nik bat ere aurkeztu aurkezte ditugun zatiak, eta baina badira asko ulertzen ez ditugunak, baina bai, aurrera egin dugu. Eta uste dut, une jakiren batean ikusiko dugu pieza guztiek bat egingo dutela, eta ulertuko dugu puzzle osoa. Eskerrik asko zure azalpen zoragarri hauengatik. Badut galdera bat. Posible da fisika kuantikoen legeen arabera inpaktu bat izatea egituretan eta zuk aurkezutako egitura horietan? Bai, noski. Eta adibide honena da ikustea ze banantzea dagoen ispilu irudien isomeroen artean, sustrato magnetizatu batean. Eta honek balio du fenomeno kuantikoarentzat, Shkirol-Indusk-Spencer activity deitzen dugu. Mekanika kuantiko sakona arago baitoa, nik ulertzen dudan horretatik arago doa. Baina, bai, mekanika kuantikoaren fenomeno bada, efektu mikroskopiko batek hartzen duena. Bueno, gero badira beste asko, Zarantzari gabe, interakzio kuantiko asko dago, baina uste dut adibide berri bat badela. Eskerrik asko hitzaldi bikain honengatik bi galdera ditut. Zein da azaleraren katalisiaren arrazoia bizitzaren jatorrian zuk deskribatu duzun horretan? Hau da, izan daiteke soluzio bat, eta bigarrena da, esan duzun bezala, asmoa da metabolismoaren ideia hori azaleratan zen, dakidanez, deskribatu diguzu, by enzyme metabolism. Metabolismo bat, primitiboa, eta ez dutena enzimek bideratzen. Eta honei dagokionez, The sugars. zein da azukreen eginkizuna RNA-an. Ederki. 3 galdera egin dizkidazu, azken batean, hiru baten prezioan. Badago lan bat Jim Ferrisek egindakoa oso ederra, Leslie Orgelekin batera, azalera katalisiari buruz RNA-aren mistadura, eraikuntza blokeak aktibatuz horrela. Eta baita ere, peptidokate askorekin, batez ere aminoazidoazidikoekin. Galdera da, nola izan daiteke hau errelevantea protozelulak ditugunean? Behar bada, egongo da moduren bat, baina nik ez dut ikusten nola izan dezakegun katalisi mineral bat, non mineralek erreplikatu barko luketen eta banatu aldi berean. Behar bada, badu eginkizu bat agertoki egokia sortzeko orduan, baina nik uste dut azkenean dena murritzu egiten dela soluzio batera. Edo azalera katalisi bat gertatzen dela mintzean. Hori azertu egin izan dugu askotan eta saiatu dugun guztiak ez du funtzionatu, baina aukera noski hor dago. Eta bestea zintzen? Bai, egitura, azukre egitura, bai. Azukre, fosfato azukrea, bai. RNA-aren zutabea. Hor funtzionara dezakegu, hainbat azukre funtzionaraztea alegia,
lau karbonoen azukrea, 5 karbonoena, eta orduan elkartu egiten dira oinarriak, eta ematen du horrek funtziona dezakela ondo. Baina, saiatzen garenean, kopia eta replika egiten entzimarik gabe, ez da ezertxo ere lortzen desertu hutsa, oso interesgarria da. Ez dugu erabat ulertzen, bueno, zertxo bai, ez du funtzionatzen, baina komplikatua da. Eta gero, badira beste gauza batzuk, behar bada funtziona dezaketenak, baina orain arte denak adierazten du erribosa dela modurik onena RNA-ara iristeko. Behar bada kristalizazioa, RA-oren kristalizazioa alderdi kritiko bat delako. Eta RNA-arena errazena da. Hirugarren galdera, gehiago zen galdetzea ea bi dimentsioko metabolismo bat izan dezakezun. Hau da, Bester Hoiserren antzekoa. Bai, hau interesgarria da, batez ere arkaitzetan eta burdinetan oinarritzen garenean. Biologian hainbat kluster ditugu, forma berbera dutenak arkaitzen antzera, baina ez duzu zertan arkaitzak erabili. Baina igeltsua erabili dezakezu. Igeltsua pixka bat diluitu egiten da, ez arkaitzaren antzera. Álvaro, mesedez. Nire mentorea. Álvaro Moreno. Biologian filosofoa bat duzu, mikrofonoa, eskura. Zorionak, benetan hitzaldi zoragarria izan da. Nire galdera hauxe da. Zure iritziz, zergatik eman diren pauso guztiak bizitza sortzeko, zergatik pauso berri horiek guztiek ematen dute aurreko urratsa ezabatu egiten dutela. Baina hala ere, bizitza prokariotoa guk ezagutzen dugun moduan, ikusten dugu urrats guztiak beti komplexutasunera doazera dituztela forma horiek ezabatu, forma horien mende dauden, aurreko forma horien mende, beraz badirudi badagoela nolabaiteko inflexio puntu bat. Hau da, erabat aldatzen den zerbait, badago prozesu bat, modu batean dena, eta momentu jakin batean, aldez aurreko urrats guztiak ezabatu egiten dira, eta hala ere behin urrats hori lortzen denean, biloika urte ondoren evoluzioan mantendu egiten dute urrats jakin hori eta gainera haren mende daude. Galdera hau oso sakona da. Eta teoria asko daude horren inguruan, noski, nik lankide batek, uste du bizitza hasi egintzela RNA-aren aurretikan zegoen zerbaitekin. Hau da, egitura antzeko bat balitz bezala, hau da, andami bate modukoa, biologia sortu zuena, eta urtik aurrera informazioa kodetu zen RNA-an, eta gero urrats hori alde batera utzi zen. Nik uste dut hau zail xamarra dela onartzen, hain zuzen ere, aurrerapen genetiko mota hau, aurrerapen genetikoak, uste dut hainbat gauza egin behar duzula material genetiko batekin eta dena bapaten aldatzea oso gorra, oso zaila da, berbada ni oker nago. Eta azkenean zure ideia zuzena izatea. Baina uste dut errazagoa dela, imaginatzea, behin zerbaiten mende zaudenean, RNA adibidez, aldatzea beste gauza batengatik, eragin egingo luke gauza guztien gain. Eta beraz,
mota honetako aldaketa bat egitea guztiz ezinezkoa izango litzateke. Uste dut ideia hori guztia oso zaila dela gauzatzen. Hau da, zaila izango litzateke hori guztia aldatzea modu horretan. Beraz, erantzuna da dena ez dela ezabatu. Zure iritziz, badagoela nolabaiteko lerro bat mantendu egiten dena, lehen urratsetatik. Baina kontua da, utxune bat dagoela, utxune garrantzitsu bat, baita osagai nasketa kompleksu bat bizitzarekin batera, baina utxune hori ikaragarri handia da. Bai, handia da, baina nik uste dut murriztuz doala gero eta gehiago. Matt Downerren ikasle batek, kimikaria bera, zoragarria da, eta lortu zituen bi prefaktore funtsezkoa erreakzio ez biologikoekin berriki, eta uste dut biologia azkenean alde asko dituela gure jatorrien inguruan. Question or comment? Ego, aretoan, iruzkinen bat. Quería preguntar sobre la particularidad de la Tierra. Nahi nuke lurraren ezaugarriei buruz, beste planeta batzuk ez dutenak, hau da, ilargia dutena. Eta esan nahi dut, ustez, hasiera batean, ilargia gertuago zegoenean lurretik, hasiera batean, lurraren historiaren hasieran, horrek erakiten zituen marea efektu batzuk, kilometrotakoak. Hau da, marea etengabeak baldin bat zeuden, horren besteko altuera zutenak kilometrotan, logikoa litzateke pentsatzea, azaleraren puntu beroetan, noski, urpekariak zeuden lekuetan, ura iritsiko zuera bere puntu kritikoa presio handiaren ondorioz, eta gero presio hori jetxeko litzatekela eta desartu egingo litzatekela, eta hau ziklekoa izatea. Eta puntu kritiko batetik pasatu, eta gero horri hola egoteari ustea. Puntu kritikoan egotean, ura disolbatzaile unibertsala da. Baita ere, alkitranak disolbatu egiten dituztenak. Hau da, honek izan zezakeen norabaiteko eraginik. Hau da, kanpoan aurkitzen ez dena. Many things there, but he started the... Asko esan ditu. Itzuli egingo du berriro galdera. So the idea that we had the Earth had a moon, and how the tides were huge and that, and then he connected that with the properties of the water that could be changed from the influence of the moon. What do you think about this? And also kind of, what do you think about it? I made it short, sorry, but... That's related to the question of, on the early Earth... Honek, zer ikusia du, honekin, jatorrezko bizitzan jakin behar da zenbat lur azalera zegoen, garai hartan. Eta zintzen lurrak zuen altuera itsasoaren gainetik, ez dena gaurko egungoa, noski. Eta ze sakon izatitezken lurrak, galdera hauetarako guztietarako ez dugu erantzunik. Nik uste dut pertsona gehienek onartuko luketela, gutxienez bazaudela sumendi uharteak. Badibidez Islandiaren antzekoak, Japonia, Hawaii, eta berbada ingurune horietan altuera nahikoa balu zuten, egia da berbada marea potente horiek behar bada txikitu egin zituztela, leku horiek. Baina marea indartsu horien gaia garrantzitsua da, ze behar bada ez zegoen lur asko ura zuena, hori garrantzitsua da.
Hi, good evening. Thank you very much for a very interesting. Xo, arratsaldeon, eskerrik asko hitzaldi zoragarri horregatik. Hau da, letretako gade norbaitentzat. Pentsatzen ari nintzen, ze aplikazio. Bueno, ulertzen dut ikerketa zientifiko oinarrezkoa dela, baina jakin nahi nuke hori aplikatu daitekeen medikuntzan edo ingurumenean esate baterako. Ari gara hitz egiten bizitzaren jatorriaz, baita ere zelulen heriotzaz, baita ere nola borroka egin heriotzaren kontra, eta bar. Beno, nire galdera ohikoa aplikazioari buruz galdetzen duzuenan, uste ez dagoela bat ere ez. Egiten dugu, uste dugulako, jakimia dugula jakiteko nola eritxekaran ona, nondik alegia. Baina zientzia funtsezkoa egiten badugu, zientzia oinarrezkoa egiten badugu, ustekabeak hartzen dituzu. Bazuten aplikazio espero gabeko batzuk egon daitezke, nire laborategian, gauza malde kimikoan lantzen, gero aplikazioak esan dituzte, espero gabekoak. Erabilgarriak sortu ahal izan dituzte. Hau da, ni talde txiki baten kidea naiz, RNA-an eta mintzen lan egiten duguna gara. Eta beraz implikatu egin naiz enpresa bioteknologiko moderno batekin, COVID-aren txerto ezagunak egin zituenak, eta ikusten aritu ginen zerbait izan zen nola. Etzen horren beste aplikazio zehatza. Hau da, azteraren aplikazio zehatza bizitzaren jatorrian, baina teknologiak eta ideiak lotuta daude gaur egun egiten diren gauzekin. Anything else? More comments? Galderarik, beste iruzkinik. Please. What is the time scale on which... Mikrofonoa erabili behar du. Ezin dugu itzuli, ez dugu galdera entzuten. I think... Bai, jakin nahi nuke. Ez da mikrofonoa erabili. Errepikatuko duzu galdera mesedez, baina mikrofonoarekin mesedez. Itzultzaileek itzultzeko aukera izan izaten. A molecular complex across... Komplexu molekular batek mintze batera egiten du. Zenbat denbora behar du komplexu molekular batek. Erantzun laburra da, ez dakigula. Baina nahi dugu molekulak lor ditzakegu, gantz azidoen mintzen bitartez, minutuetan edo orduetan, ordu betean, esango nuke. Baina hori desberdina izango litzateke kalkulatzea molekula batek zenbat denbora behar duen barrutik kanpoan egotea. Mikrosegundo bat edo gutxiago izan ziteken. Baina hori egiteko eta beraina material sartzeko protozelula batean minutuak edo orduak beharko genituzke. Beraz, simulazio konputarizatuak egin ditzake, bai, noski hori egiten dugu kalkulatzeko. Bai, eta erantzuna osatzeko dena gainera mintzaren propietate hemen egongo da, ea okerrak dauden, defektuak dauden edo ez, badago txosten bat, 2010koa, zeinean hain zuzen ere hau aipatzen den, eta dena mintzaren propietateen mende dago, eta baita ere dagoen osagaian, hau da, komplikatuago, gehiago komplikatzen da auzia. All right. I'm gonna. So there was a kind of a suggestion of a connection with aging in the previous question, and this galderan sartzea ere hitz egin da. Eta behar bada hemen
esan genezake, gero eta evidentzia gehiago dagoela, hain zuzen ere bizitza prokariotoan, badagoela apoptosi programatua, hau da heriotza zelularra egon daitekela. Eta orduan, egia da gauzak beharaina komplikatuak direla, dagoen bezala beraz ez dugu gehiago korapiletuko. Baina ematen du oso simpleak ematen duten zelulak, adibidez zelula eukariotoak, erabiltzen dugu eunen homeostasiarentzat, baina posible da zelula batzuk hiltzea, ze bestela gauzak ez duke funtzionatuko. Eta batzuk bere buruaz beste egiten dute, besteen mesedetan. Eta horrela mantentzen dugu oreka gure eunetan, gure organoetan, eta bar. Hau da, zelula eukariotoek noski badituzte modu desberdinak, bide intrinseko eta ekstrinsekoak. Baina badakigu bizitza prokariotoan hori horregon ziteken. Beraz, zu noiz uste duzu zahartzearen auzi hau? Erio zelula programatuan noiz hasi zen gertatzen eta behar bada hortik aurrera itxiko dugu zirkulua. Bueno, eriotza programatuak izan behar du evoluzio luze baten ondorioa. Zelulak saiatzen dira egitura kompleksuago bat sortzen, hainbat zelulek osatua, eta horregatik batzuek hil egin behar dute egitura orokorraren mesedetan. Baina, sartzera eramaten duten gauza funtsezkoetako batzuk ez dira bakarrik telomeroak, kromosomoen muturrak, baizik eta baita ere dauden kalte ugariak. Adibidez, argi ultramorean protein gradazioak eragiten duen kaltea, adibidez oksigenoak eragindako kaltea, edo hau da, esperientziak erreaktiboak direnean oksigenoaren aurrean. Gauza askok ekartzen dute seneszentzia edo zartzea. Eta ondorioz gauza kompleksuak dira eta interesgarriak eta arazo bat egoten da konpontzeko. Ederki hemen utziko dugu. Txalo bero bat, eskerrik asko etortzeagatik. You want to say something? For tomorrow. Okay. Zerbait esan nahi duzu? Bueno, biharko utziko dugu, orduan. Bihar beste saio bat izango baitugu. Mai inguru bat eta ongi etorria ematen dizuegu denoi. Eta etorri galdera gehiagorekin, saiatuko gara denak erantzuten. Eskerrik asko.